Firon, Jamaikako reggae estenako ahots ezagun eta errespetatuenetako bat da, eta Biarritzeko Atabalen izango da bihar. Bere proposamenak reggae sustraiak eta mezu konprometituak uztartzen ditu. Maitasuna, fedea eta itxaropena ardatz hartuta. Klera, dantza eta musika batzen dituen familia ikuskizuna da. Gerra eta haren ondorio emozionalak aurren ikuspegitik lantzen dituena. Estenan, Leire Bilbaoren testua, June San Sebastianen irudiak, Maite Larburure musika eta Kukai dantzaren koreografiak elkartzen dira, proposamen eszeniko poetiko batean. Jorge Oteiza Museoan Amalur filmaren proiekzio berezi bat eskainiko dute, Euskal Zinemagintzako oinarrietako bat berreskuratuz. Nestor Basterretxea eta Fernando Larrukerten 1968ko lan esanguratsu honek Euskal Herriaren erretratu bat eskaintzen du. Gure kultura, paisaia eta nortasunaren inguruko begirada simbolikoan oinarrituta. Zer da gerta daitekeen gauzari txarrena? Eta mentxe naukazue. Ane Lindanek umore zuzenaz eta ironiaz beteriko bakarrizketa eskainiko du Abadiñon. Bere umoreak eguneroko bizitzari eta gai sozialei begirada zorrotza eta sarkastikoa eskaintzen die, publikoarekin konplizitate handia sortuz. Bideratzen ninduten nindutelako ezagutzen. Kirikino ikastolak antolatuta igandean Bilbon ibilaldia izango da, Bizkaiko ikastolen aldeko jai nagusia. Aurtengo ereserkia Zeamaiz taldeko Aiora Renteriaren ahotsa duen Hiri Kiribili Bil da eta egun osoko egitarauak, zuzeneko musika, dantza eta antzerkia bilduko ditu hainbat proposamen artistikorekin eta jai giroan. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.